Kaixo denoi, ostegunon, zer moduz pasatzen duten atzoko eguna nekatuta, ez? Ni atzoko berreskuratzen, baina ondo, ez dakit. Ondo, ez da? Gustora. Guztiak pasata gustora, bueno, guk egun bikaina pasaren dut Tolosan, zerakitu hemendikan atera, eta ni ja alarde egunara joan itzen, hor amarozeko konpainiakin atertzen gera, horiz jantzita, eta erki pasaren duen. Baina gaur azkeneko osteguna, gure azkeneko osteguna saio ontakoa, gaurtengo saiokoa, eta kasu honetan itxasora joan naiz. Vale. Itxasora murgildu naiz, egingo ditudana izango dira, bieira batzuk beteak. Egia da, toki askotan eta horrela erosi daitezkela ja bieira betiak eta bosgarren gamakoak direnak, baina nik erakutsiko ditut nola egin etxean, era oso errezean, ze erabiliko ditut hemengo gama batzuk, barrengorri batzuk, era azkar batean bexamel bat egingo dugu eta labean amaituko dugu, ogi birrinduarekin. Oso erraz, oso goxo geratzen dana, eta askozen merkeago ja erosita inda erostia baino, beraz. Bani gaurkoan zeinzuriak ekarri dizkizut, Albert. Badakit ez dala sasoia, berandu ja ekainean ez dut, baina badago Durangoko azokan, postua jartzen du tipo batek, bera Durangarra da, bestela ezingo luke jarri, baina Nafarroan bizi da, eta bere baratza doka, eta jartzen ditu bere produktuak. Eta aurten berandu holandatu zituela zeinzuriak, eta oraindik badauzka. Hauek azkenak dira, orduan, asteburuan erosi nituen, etxean izan ditut, eta gaur zeinzuriak zerekin jarriko ditut, horrelako laranja saltza berezi batekin. Holandar saltza bat ingo du, baina limoia bota berrean laranja zukua botako du, eta ero nik ere labean gainarri ingo ditut, ikusiko zu ez gauza, erresa eta goxua. Freskoa. Ez da, laranjarekin, zitriko ikutsua izango du, baina lehen da bizi, lehen esan bezala, itxasoan murgilduko gara eta bieirak horrela dijoaz. Lehen da bizi, tipula eta baratxuria sueztitu, barrengorria gehitu eta murriztu arte kozinatu. Otarrainska xeatuak eta bieiraren aragia erantzi, gurina eta irina gehitu eta ondo nahastu, esnea pixkanaka bota bexamel krematxu bat osatu arte, bieiretako maskorrak nahasketarekin bete, ogi birrinduarekin estali eta 200 gradutan 5-8 minutuz gorritu arte laberatu. Honein! Beraz, ikusi dezue, errezeta honek ez dakela inongo misteriorik. Beraz, etxean egiteko nik animatzen zaituztet. Orduan, nondik hasiko naiz? Barazkietiotik. Kasu honetan, tipuletatik hasiko naiz, dana ondo txikituta nahi dut, ze egia da, bieira hauek ez direla oso handiak, eta beraz, dana inbehardetena izango da, oso txiki moztu danatatikan izateko bieira baten barruan. Horretarako, hasiko naiz, horixe, tipuletatik mozten, sueztituko dut poliki, eta ondoren ja barrengorriak, eta itxaskekin jarrituko dut. Oso, no? Bueno, bieira horiek txikiak horiek Pazifikokoak direla, ez? Hori da, Pazifikok. Horre, Pazifikokoak egonez behiratzen nola, gaur hitzegin nahi dut, itxaski hauek eta nola harrapatzen diren, nola jasotzen dituzten itxasuan. Hauek justo dragatu egiten dute, hau da, arearen azpitik sartzen dute olako, zango, ez dakitzen itxura, olako burnizko pieza bada, eta azpian dagoena, are azpian sartzen da, eta ero sare batekin hartu, eta hor azpian dauden 0 eta 1 metro bitartean, dago sakoneran, hartzen dituzte, bieira hauek hartzen dituzte ura itxaso azpian, ez? Gero itxaskiekin jarraituta, lanperna. Bueno, lanpernak hemen kostaldean bizi denak eta seguru zuetako batek baino gehiago ezagutuko dolako toki berezin bat, non arroka artean iskutuan hor lanpernak egoten direla eta, bueno, lanperna bakizue, egoten direla justo olatuak apurtzen duen tokian, hor itxasoan, urrazpian egoten dira, eta ero kanpoan ere egoten dira. Hauek era nik ikusi izan ditut bideoak, hor jentia lanpernak hartzen, gaur egon olako arrantzale bat hitz egiten atera zen, ateratzen zirela, galtzekin, normal jantzita eta hori, kolpeak etartzen zituzte lau kondoan, berak esaten zuen, nik txorkatila biak busatu ditut, golpeak hartu ditut toki guztietan, urratuak zer esanik ez, Zupezalaxien mendia, baino beraiek itxasuan ez da? Hau beraien lana dala, orduan lana danez, bentsat erremuneratua dira golpe horiek, baina esate dute, hor, azkenean, arriskua dago, toki batzuetan, soka eramaten dute, jetxin behar izaten dira oso toki, esan dezagun, arriskutsueta, kontutan izan, itxasoak bertan, olatuak bertan apurtzen dutela, ez? Da, gero, horrelako pala antzeko bat, kutsilla zabal bat eramaten dute, horrekin, arrokan,
hartu, itxasila dauden lanperna hauek askatu egiten dituzte, eta ero poltsa baten sartu. Hau bairala, arrantza oso selektiboa sekusi egiten dituz, hau ez da, zuk txirlak eta hartzen... Ez dala intuitiboa, baizik eta dala ikusi txirlak eta jasotzen zaudenean, ez dezu ikusten beran dauden hori da, ateratzen duzu, eta batzu txikiak, bestatzuk handiak, hemen zu badakizu ze tamainakoa nahi dituzu. Han daude... Eta zuk ikusiko duzu ze arrisku hartu nahi dezun hori hartzeko, ez da? Hori baita. Eta, bueno, gu Galizian egon ginenean ikusi genituen, bertako lanperneroak, ez da nola ditzen, ibiltzen direnak, eta, ostra, niri, a ber, bildurra ez da egit, baina errespetua, eta aina esanik, nahi itxasoa kriston. Kaskoa, kasko ez tegura biltzen, ze golpeak hartzen ditu, gorputzian, eta hori, baina neoprenoa eta dagoenetik, neoprenoa zeuzkan zuluak, toki guztietatik, horrek, ura ebakuatzen zuen, fenomeno. Han ibiltzen ziren, eta kaskorik ez zutela ibiltzen, hori bai, presioa, nik ez da hitzen batean, 70 eurotan zeuden orduan, guegon ginenean, gatzen ez kiloa, dula pare bat urte, 70 eurotan kiloa, eta, esaten zuten, hombre, arriskutsua da, baina hartzen baituzu lan pieza horren lodi horietako luzengak horrek oso ondo ordaintzen dira, eta, diru ateratzen dela. Hori bai, kriston arazoa zegoen, furtiboekin, piratekin ibiltzen direna, lanperna jasotzen, eta, dronekin eta ibiltzen ziren zaintzen kostaldea eta kontrolatzen, eta esaten zuen, ez horrek guri kriston, ez da, horako bate jasotzen jo, 5 kilo, 10 kilo ero jasotzen jo, eta dirutza da, guk etxera ez dugun eramango, eta gu daukago, lizentziak eta hortaz bizi gara, ez? Ze egunean igual aldute ez dakitzen bat kilo hartu edo gehienez, eta hortikan aurrera ezin da... Baina hor baimena behar duzu, eta hor bakarri baimena dauzkate bertakoek, eta... Bakero dago beste bat, datinak, nik labanak ditu izan dira, navajas gaztelaniaz izaten direnak, hori, ez da inoiz ikusi duzuen, arean ibiltzen bazaete, zulotxo bat egoten da, hor, probatu zazu, eraman gatza. Bota gatza hor zulo horretan, onlan gatza, eta batean ikusiko zu, hasiko da horre txorrota bat uran agotako da, eta pixkanaka gora ateratzen dira. Eta horiek jasotzeko, nik teknika hori ikusi dut, gero bestela sartzen duzu pala bat, eta azpitik eta altza, eta baita jente ibiltzen da urrazpian, gaur egun nola esaten da, snorkel tubuarekin, betikua, horiek arrantza egiten ibiltzen dira baita urrazpian, eta zuloa ikusten dan tokian, nik ikusten du bideoak, eskua sartu, eta denetan, horako, muergoak edo atatzen dituztela. Horrek ere boltzara, eta horiek plantxan egin da, baratxuri pixkatekin, nik ikusi ditut arrantzatzen duenean, snorkel edo hori egiten dutenean, baino, ezakin nola egiten zaion, arpoiarekin eta horrela. Hori ja igual beste arrain batzuk harrapatzeko izaten dira. Edo olagarroak eta horrelakoak ere harrapatzen dituzte. Horrek bakizu, 4-5 minutu aguantatzen dute urazpian. Iruditzen zait? Hau da, geisten dira bera, arrokan iskutatuta geldik geratzen dira. Oxigen hori gabe. Lupia pasatzen ikusten dutenean, ero musarra edo denalakoak, olakoak gurean lupia, musarrak, urraburuak eta olakoak harrapatzen dituzte horrela, eta horrek agontatzen dute pila bat. Nik aukera nahi dut, ez dait, nekola, kangerreko bakero, guk eskuz jasotzen ditugu, baina berez, hauek nasakin harrapatzen dituzte, nasak dira kaiola handi horiek, non daukate, normalean arrai urdina jartzen diote barruan, eta daukate sartzeneko olako zulotxo bat, hortik sartzen badakite, baina gero ateratzen ez, eta horiekin harrapatzen dituzte, gehien bat, olagarroak ere, olako nasakin da, nik olagarroak ikusi izan ditut, saturraran inguruan da, mutrikutik eta handik, jendiak gantxo batekin juten da, olako makilla bat, eta puntan dauka, olako hau gantxua aragia zintzilikatzeko da arategietan jatzen da. Amu bat bezala xe, amu bat, baina oso handia. Horri, trapuzuri bat jartzen diozu, eta arroka artean sartu, eta olagarrua, bota egiten da, pentsatzen du... Zer pentsatzen du dala? Jakin bat, zerbait jakia dala, bota egiten da, tira egiten diozu gorantza, eta olagarrua horre helduta geratzen da, eta poltzara. Nik olagarrua onartzen dut, behin harrapatu nuela bat, eta neon, snorkelero, buzeatzen tubuarekin. Eta ikusi nuen arroka artean, esan, olagarrua! Bota eskua, heldu zitza hemen, esku guztian holan, intzian impresio bat horra esan du,
estutzen hasi zen, eta beldurtu initzen, atean itzak kapua eta esaten ez da, pelikuletan hor aldien, ikusi dozu hor nola arpegira salto egiten zuen, arpegira salto ingo baliz bezala, baina eskua helduta, eta kendu, eta bertakoak hartu, bi begien artean koska inzion, bai, ez da? Eta horrekin hiltzen dira. Babia, hori nere izebaren trauma bat da, txikitakoa. Bai, behaz ondartzen zioenen, kontatzen zidanen, zeon ondartzen justo itxasoaren onduen eta horrela, eta olagarro bat etorri zitzaion, eta hankatikan harrapatu zion. Hori da, eta beak pentsatzen zuen olagarroan itxasora emango ziola, eta kriston susto harrapatu zen, eta trauma horrekin geratu zen. Zakita, inbesteko indarra duten pertsona bat mugitzeko, baina bera txikia zen heldu oso gogorretzen dizu, eta impresio egiten duzu, gainera, bentosa horiek itxatziten zaizkizu, eta ematen du hor dala, ez da zer da, nik, txangurro bat ere harrapatu, nik, betxo horre hoinen txangurro bat, egon eta, hori txangurro bat, hartu, eta nik uste nuen, hauek ere nasakin harrapatzen dituzte, baina nik enekien teknika bat dagoela, sare batzu botate dituzte, goitik bera, finak dira, lurrera arte doaz, eta txangurroa ibiltzen doanean kateatuta geratzen da, karo, txangurroa euskazu, puntatxo pila bat euskala, kateatuta geratzen da sare horretan, eta edo da, sare altzatu, eta hor kateatutako txangurroak horre harrapatzen. Babia, nik txangurroak ez, baina baloiak ibaietikan horrela harrapatu izan ditut, desente. Zareakin? Zarea edo, kaiola moduko batzuk edo soka batzurekin lotu, eta baloia pasatzen zanen ibaietikan, ze igual futbolean ibiltze ginean, eta baloia askotan oso ganak ez ginen. Eta horren, ibaian amaitzen zen. Eta ibaietikan pasatzen zanen, igual itegen ditu, kaixia moduko batzuk xokaren bitartez lotuta, eta horrela harrapatzen genitu baloiak. Eta sartu barrura ez, Jakin, Barrura sartu. Barrura ez. Bueno, errez eta nola barbenz, kontatu biskat. Nik hemen egin detena izan da, barazki guztiak ondo txikitu hau da, tipuleta, baratxurian, barrengorriak, ordu noain egiten ari nahi izena da, pixka bat ur guztiak kanpora atera behar du, ondo lurrundu behar du, hor kontzentratu behar du zapore guztiak, eta bain bitartean ingo ditu denak, otarran iskak zuritu, txikitu, eta bileirak ere, aterako dizkiot aragi guztia, ondo txikitu, eta ondo nahastu, ordu nahu, pixka bat temperatura jetxe egingo dut, ez erretzeko, eta bitartean, zuritzea geratzen zait. Oso, ondo. Hau denak. Bueno, gero txirlak eta olako bibalboak eta horrelakoak esan dakoak, horrek marea baju goten danean, ez da ikusi zuen, nik Galizian egon ginean baita ikusi genituen, baina batean, dozenaka pertsona ondartzetan, beraien palekin eta txirlak eta jasotzen, eta hau ere dragakin baita, urrazpitik, palantzeko hoiekin ere, itxasontziarekin ere jasotzen dituzte, eta gero daude, astegiak eta badaude, astegietan horre muskuiluak dira ezagunenak, Euskal Herrian ere badauzkagu horrelako astegiren bat, non horrelako soka luze batzuetan, muskuiluak helduta egoten diren, guk Galizian ikusi genituen baita ostrak, eta ostrak asteko behar du jartzen diete soka horretan, horrelako ez dakit, bustinezko, porzelanezko disko gogor bat, arri bat bezala, eta hor itxatzita ostra txiki-txikia jartzen dituzte, eta bi urtetara ja ostra haundia dauzkazu. Esaten dute, ostrak denbora 2 urte asko dala, eta horretako muskuiluak direla, muskuiluak hilabete gutxitan ja izaten dituzte jasotzeko moduan, ez? Eta, horrek... Etekin gehiago ateratzen diete batzei. Eta hemen astegiak aipatu dituela, Euskal Herrian muskuiena ez dauka emazte, erreboioarena badaukagu bateon bat, gero atungorriarena hor getari itxasora barrura junda ere atungorriarena badao, eta hor albistea egon zan, Lemoizeko zentral nuklearra ere, hor nahi zutela mie arraina, ero horren astegi bat, ero egiteko proiektua, ero omen da, ez da egita aurrera jongo den, hola bada, mintzat, horretan bakizu izaten dutela, itxasoko urarekin, garbitua filtratua eta jaten eta ematen diete, hor garrantzitsua da, astegi horietan arrai gehiegi ez izatea. Orduan gaixotasunak eta azten dira, hor albaitaria tartean sartu behar dute, eta hor medikazioak tartean egon behar dute, eta hauek teorian merkatura iristen dienean, izan behar dute ez dute inungo medikazio arrasturik izan behar, ez hori izokinarekin eta aipatu izan da
asko izaten dituztela oso toki txikian, estresatu egiten direla, eta antibiotikoak, eta olako zer hori itxasuan bakarrik baizik, eta edozein animalierekin ere asko batera balin badaude, oso toki txikian eta horrela, normalean ez dira oso egokiak izaten. Baina, bueno, horren atzean ere gero igual etekina ateratzearen historia dago, ez dakit. Bueno, hor jasangarritasuna aurkitu behar da, ez? Nik usten dut hor puntu bat egon behar dula, non nik usten dut beharrezkoa dala, ze ez dago igual arrain gehiegi denontzako eta aztegiak eta horrela beharrezkoak diran, baina, bueno, ez da ize puntura arte, ez da jasangarritasuna beti horreon behar du nik usten dut. Eta gero ere, neurria kontua da, zuk alduzun neurrian ondo atera. Zuek 1000 turroi atera aldituzue, ez dakit, egunean. Karo, esaten baizute, 1500 aterako zen ituzten? Bueno, agian 1500, kalidade berdinean, ziurrenik ez. Orduan hor jakinin behar da, karo, zuk eguste duzute, esate izute, bueno, baina, jode, zure ekoizpena handitu handuzu? Eta esatu, janeko erotuta gabitza, baina, bueno, venga, honen beste diru gehiago izango da. Venga, ba! Eta hor, nahi eta nahi ez, gertatu aldana da kalidadea jeistea. Hor askotan hobeto da, gutxi eta ondo, hartu eta den hartu nahia baino, eta gero gaizki kalidade gutxi ematen aztea. Ez da sekreturi. Hor ez dago misterik. Azkenen asko nahi behar mazu, zuk pentsatu behar dezu edo kantitatea edo kalitatea nahi dezu. Baina kantitatea eta kalitatea normalean eskutikan ez dijo azen gauza bat da, Betxo, nik aurkitu dizu dana, Armentz, honekin astegiak eta aurkitu dizu eta arrain bat, hau astegian ezin da, hasi ziur. Zegatik ez, ies egingo lukelako. Nola? Bueno, Kongoko Errepublikan aurkitu dute arrain eskalatzailea. Bai, arrain hau gai da 15 metrotako paretak, hau da, presa bat, pareta vertikal bat, ez? Presa batean, imaginatu, holako horma vertikal bat, eta euriteak eta ura dagoen bitartean, arrai txiki hau, txiki dira, handiak, hau gero handitu egiten da, eta handitzen dienean, ja eroriten dira, baina txiki dienean, eskalatzeko gai dira, eta 10-15 metroko paretak 10 orduren tartean igotzeko gai dira. Nik ikusi ditut, arrain batzuk salto egiten dituztenak eta arraia eta hemen izokinak eta egiten dute. Hori da, baina eskalatu, ikusten da, bideoa dago agertzen dela, non arrai txiki horiek ikusten dituzu, pixkanaka, gorantza ari direla, Spiderman izango bazien moduan, eta, bueno, hau, hor zientzilari gaina duela gutxi aurkitu dituzte, eta esaten dute, bueno, bi arrazoi aurkitu dituzte, esaten dute, beste ur batzuetara joatea, non, jaki gehiago, bueno, gero erreproduzitzeko da, arerio gutxiago, ni naiz Armintz behian geratu da, eta horrela, eta hortik tira... Ero harrapakerietatik ies egiteko ere izan leitekera baita. Eta kontua da, baina, 10 ordu, egia da bideoan ikusten dela, presa horietan ura denbora guztian paretatik erortzen ari da, orduan, zan dezagun, aizea, oxigeno, ura badaukate, ez? Baina, txiki-txikiak dira, eta, bueno, arrain eskaia da zeia badauzkazue, eta horiek astegi batean, bakizu ez zein gozizuen, astegian, hartu eta eskapatu, orduan, ni jangarria dine, hori ez du begiratu da jangarria dine, baina eskabatzegia bintzat, badi. Errexak errapatzeko orduan ez izango, Ez dut. Ni pentsatu da nekala, dana ikusita zeola mundu honetan, ez dago dana ikusita, oain ikan badago gauzak berriak atatzen direnak urtero. Gauza gutxi geratuko dira nik usten dut. Amerika ikusteko daudea, Mermitz. Hori da. Bueno, nik hemen egin detena da, azkena bota dut bieirak eta parrainskak ze oso gutxi egitean nahi dut, bale? Momentu batean egiten diran gauza bat da, eta orain ingo detena izango da, hau guztia izan da, orain bexamela ingo dut. Orduan, bexamela egiteko ingo diot. Gurina bota, kasu honetan 50 gramo gurin bota dizkiot, beste 50 gramo irin botako dizkiot, eta esnea botatzen jungo naiz. Orduan, pixka bat eskatzen jungo zait, bale? Orduan, eskatzen dijoan bitarten, bakoitzak bere, bueno, igual tekstura edo bila dezake, nahi gustatzen zait nahiko krematxu izatea, Ze gero bieira labian sartuko dut, eta, bueno, krematxu geratzen molen bat zait, hobeto, ze... Irin asko eta esne gutxi bali badauke, hor gero geratzen zaigu hor nahiko lodia eta horrela, eta nahi ez zait asko gustatzen.
Gaur etorri zait, ez daizu nola Facebookek eta olakoak erantzuten batzutan, Bai. oroitzapenak eta hor behiratzen egonez, bai. eta zer etorri zaiden burura, Zer? txorienen egin gendun lehen errezeta. Ez ez imaginatu, zein izan zen lehen errezeta. Gaur atera balin badezu, bieira, ez? Sukaldean jende asko erabiltzen du gauza askotarako. Saltxaren bat edo horrela, Saltzak egiteko balio du. tipularekin zerbait? Bazeukan. Eh, Ez duzu Ez dut ezin duzu asmatuko, ezta? imaginatu. Bueno, gaur egun jendeak zer erabiltzen du asko etxean? Salda pastillak. vale. Nik erabiltzen ditut salda pastillak. Eta zer erakutsi ginen, bueno, esan gendu, bueno, sukaldariok, hemen egoen zigor gazte bat, olan, oso muitxu eta ez da izeta, salda pastillak erabiltzen dituzu etxean, eta badakizu horrek glutamatoak, azpila bat dauzkatela, aragia eta olako gutxi, potentziatzaile asko, eta egin dituen pastillak. Esan genduen, etxean egite hauek oso erreza da. Zuek inaldituzue, hartu, eta da, lapiko azkarrean jartzen dituzue, barazki batzuk, aragia, sartu aragia zur batzuk eta egiten duzu olako, zerbait oso kontzentratua eta gatz desente bota behar dizu. Azkenean pastilla horiek kondutan izan, gero litro batean disolbatu behar ditugula, orduan zuk horri gatz asko botako duzu, baina gero saldan ez da geratuko gatza handiarekin. Ja. Orduan, hartzen dituzu horiek, gero zurra kendu, beste dana birrindu iten duzu ondo birrindu, eta ero bi aukera dauzkazu. Ero kristalesko poto batean sartu eta izozgailuan, gatz asko daukanez ez da era bat izosten, geratzen nolan zerbait gogorra baina gero hartu, litroa jarri eta plap, koiara kadatxoan. Ero, bestela, elegante aldera hartu, eta honek izotzatzalak egiteko molde bat hartu, hoiekin bete, eta gero izan olako molde batzu. Nire garaian, olakoak etxean pilo bat egiten dituen, eta gaur egun, aurkitu dut egia esan, badago olako, marka, niko, esan dezagun, naturala, eta kalidadekoa, eta horiek ibiltzen ditut etxean, baina egin izan dut, eta, zuetako norbaitek, gainera egin alduzue, arraiarenak, barazkiarena bakarrik. Da zerbait oso kontzentratu baitea, gero asko birrintzea, eta gero, zuk hori ingo duzuna da, litro batean, bi litrotan disolbatu, eta zaporea emango dizu. Eta hor daukazu, beti eskura izozgailutik. Zer esan dago, hauek azten zara osagaiak irakurtzen pastilla hauek, eta hor daudena da, hori, gatz pila bat, lehenko da dana daukate gatz asko, gero, zaporia emateko hainbat produktu, eta glutamato famatua ere badaukate. Patata boltxak eta goxokiak eta horrela pilo batek dakate glutamatua. Horre, azkenean, adizioa sortzen dizu, nahiko, bat baino gehiago eskatzen dizu. Eta hori txorienen lehenengo errezeta. Nik uste dut hori izan zara. Eta bereziena, indezun errezetarik bereziena edo esaten dezuna, nik bidar, gogoratzen dut errezeta hau, edo bereziena, edo zaiena, izan zana, edo... Alex behor pentsatzen hasiko da, bereziena... Horrela... Ez dakit. Ez que hemen danatatik indezue, igual, 1000 errezeta baino gehiago inditzuze, ez da? Ermitz. Zer? Zigorre 2000 baino gehiago kontatzen badaki. Bueno, orduan 1000 baino gehiago dira. Nik uste dut, beto, bertan daukat, nik bakizu nola nahi nion txorienek izena zeukan. Nik sartorri nintzen ona, bakizu, umil, eta lehenengo esan nuena, nik izen aldatu bingo niok esaio honek. Hola, etorri nintzen, hola, isili, goxo, eta esan, nik hartu eta hau bingo nuke. Eta nik izena jarriko nion Galdara arteko kontuak. Galdara, Bizkaian guretzako da, eltzea, lapikoa. Eta guk sukaldean, euskalde, zeiten du txorienen. Galdara artean, sukalde, lapiko, sartagi artean, kontuak, kontu kontariari gara. Ez ziaten utzi, esan ziaten ez hau txorien edat, eta jazta, ala, eskerrik asko, itxi kanpotik, mesedez. Eskerrik asko ideian, atikan ez da, baina. Baina, orduan nire daukat, hor karpeta bat, non, ez dakit, 3000, 4000 errezeta zenbat dauden, eta hor deitzen da, galdarteko kontua. Eta esan, asko daude, ze ez dira bakarrik txorienen inditudanak, baita gero sukaldaritza ikastaroren bat eta eman izan dut, eta hoietakoak ere baditut, baina dozena bat, baino gehiago bai. Horrekin libururen bat edo idatzi barko zen nuke badakit bat idatzi dezula, baina, gara horretatik ona beste deixente ingo zen. Baina, nik hemen behar dut sozio-kapitalista bat. Baskide bat, hola norbait dirua jartzen duena, eta ez dakit norbait ezautzen badur, Armin? Igual norbait, hortxe igual etxian badago. Bai, denetzako da, udan espadakizue
olako, esnatzen zaite eta zerbaitetan inbertitu nahi du nire diru guztia. Behitu, nik liburu berezi bat daukaz, gainan, nik txorieneko liburua izan zen, txorieneko liburua, eta ziren txorieneko errezeta horiek lotuta gonbidatu haiekin, eta gainera oso sukaldaritza iztegi teknikoan. Nik oin beste modu batera ingo nuke. Ingo nuke gehiago... Igual etxerako edo bai, baina etxerako, baina gero kontu... Hau zen errezeta hau eta listo. Nik hemen ingo nukera. Hau egiten duan bitartean, eta bueno, gaur errezeta hau nekorak egiten duzun bitartean, nekora gabe ere, ero bexamela erabili gabe, esnekirik ezin badu aukerak eman. Hau da. Egin alduzue aukera berdina, hori da, gurina erabili beharrean, margarinarekin egin. Ero erabili, zeliako eman baldin baukazue, erabili bestela, ez dakit, horrelako harto beltze irin bat, ero segatik ez berdina, ez aukerak eman. Eta orduan izatea gehiago irakurtzea eta anekdotekin lotu. Hau horatzen naiz behin, errezeta hau nola ezagutu nuen, Arminz Gorrotxategi txorienen egin zuen, eta hau esaten zuen modua, bitartean, gero, labeko erretillo hartu eta erre egin zen. Ez dakit. Ero argia joan nintzen, ze Jon lokartzen ari zen, eta eman nintzion interruptoreari nahi gabe. Horrelako anekdotekin zerbait, ez dakit historikoa... Ez da errezeta bakarrik zeria, eta errezeta pixka bat baino gehiago. Literatura pixka sartu. Eta humoria, ez da? Humoria ere sartu. Batez ere, eta nik hori, daukat, liburu bat pila gustatzen zaidana, hau, Abran García sukaldariarena, beregatazuen liburu bat, eta gero aukerak ematen ditu errezeta guztiekin, errezeta bat dago, baina beste 3 errezeta ematen izkizu aukera. Tomate saltzak itzen badiozu, honekin hau lortuko zenuke estra, eta ez da izan. Zigor, ideia ja mai gainean dago, errezetak hortxe daude, eta orain hori lortuko duzu, zigor, seguru nago. Lortuko dugu, Armin, lortuko dugu. A ber, nik nahi baduzu, hemen kakaoarekin da, txokolatearekin errezeta sartu behar badaia, sartuko ditugu, eta kolaborazioa behar baduzu. Hor, sukaldari handi batek daukal liburu bat, errezetana, eta nik irakurri nuen bere liburu, eta liburu hortan bere azkenengoan, oiaskoan, haragitan, oiasko errezeta pila bat zeuden. Eta hori? Eta proportzioan esan duen, zer etxe, harategira jun eta anuntzio bat. Eta ez sukaldari hori, oiaskoarekin horan da. Ez dakit nungo oiaskoak munduko berenak eta zan honek. Horrexeatik handaki. Zegoen zerbait, eta hori hola da. Bera, errezeta horretan edo liburu errezeta horretan sartu behar dana da, hau, bieiraren errezeta. Oso errexea dalako, oso goixua ateratzen dalako, eta orain ikusi dezu, bexamelez bete ditut nik bieira bakoitza, eta indetena izan da, ogi birrindua gainetik bota, orain labera sartuko dut, 200 gradutan, eta nik kalkulatzen dut 5 minututan edo horrela, ja, preste egongo dala, bera ez, etxaron hor, 5 minutu pasatzen direnean, zeluko ara. Ikusten dezue, ja labetikan atera berri, grillean jarri dut, hau da, sua fuerte, temperatura oso altuan, 5 minutu, egin barduna da gorritu gure ogi birrinduak, eta listo, ez? Ja bexamela ja kozinatuta dago, beraz, mentxe jarriko ditut bare batzuk, honekin nahikoa, eta honek ez dauka beste ezer. Erostia baino, ez? Momentu batean egitea, merkeago, goixoago, eta gaina zuek eginda. Hementxe dituzue nire gaurko bieira beteak. Bueno, hartzen da? Hau eskuarekin edo koiara batekin, nahi izan ezkero. Bakoitzaren gustura. Nik gustatzen zait bexamela, krematxu egotia. Da, bero. Berua dago, ez da? Labetikan atera berri dago esan dugu, Beha, kombinazioa, hemen azkenean dago, itxasua eta mendia dauzkagu errezeta batean, kontutan eduki barrengorria sartu dizkiola. Otarrizkak irabazten du, zaporean. Eta teksturan irabazten du ere, tekstura ematen dio, bieirare hortikan dago, nabari da, tekstura ematen dio, zaporea ematen dio, gozotasuna ematen dio, eta krematxu balin badago. Eta ondo egin da balin badago, hau ezin jo behar da. Plateronek ezin du huts egin. Putz inbersaio, putz inbersaio ez dira mingainaratzen duzu, eta hori nik hau berreskuratzen duanean, zeinzuriak egiten jungo gara. Zeinzuriak zuritu eta jarraian egozi ingo ditugu.
egosteko urari gatza eta azukrea gehituko diogu eta ura irakiten hasten den momentutik 12 minutuz egosiko ditugu. Jarraian bertan epeltzen utzi. Maria bainuan 3 arrotza gorringoa jarriko ditugu, laranjaren zukua eta adaskakin nahasten hasiko gara. Bien bitartean gurin argitua gehituko diogu eta hau hartzen duenean oliba olioa gehitu eta honekin gure zainzuriak estaliko ditugu. Labea 240 gradutara berotu eta zainzuriak bertan gainerre ondoren zerbitzatu. Txorieneko denbora guztietan zainzuriak egin ditugu eta aurtengoa ezin nuen utzi pasatu gabe. Orduan, jarraitzailea zaetena badakizue nola zuritzen diren, Sartzen duzue zainzuria hemen. Besoaren kontra jarri, hau gailu berezia da zainzuria zuritzeko, bestela etxeko zuek patata zuritzekoakin egin alda baita, pasada gehiago emarko izkizue. Baina berdin. Eta gero da, buruan, utzi jenda burukoak kendu gabe, hemen hau samurrena horra zua azal finena izaten da, eta zenbat kendu behar dira, kendu eskatzen dizuena. Nik inoiz ez dut asmatzen, ni espara geruza batzuk kentzen dizkiot, nabaritzen da pixka finagoa dala, eta gero garrantzitsua hemen azpiko trukutza ere gogorra da, kendu ingo diogu. Hemen, lapiko batean, 2 litro terdi ur, 40 gramo gatz eta 15 gramo azukre. Hau da, ja, teknikoki, beti ondo ateratzeko. Neurtuta. Baina, bueno, ez duzu horrela inbar. Baina, azukre pixka bat botatzea gomendatzen dizuet. Eta esan dakoa, hauek zuritzen jungo naiz, eta hor, ura irakiten hasten da momentutik, 12 minutu lodieraren arabera. Ni hoien lodiak ez izkistatzen. Ni tamaina gustatzen zait. Bai, ni hola identifikatzen naiz tamaina honekin. Hola hauek gehiago gustatzen zaizkit. Oso, bueno, gaurkoan zainzuriak freskoan jango ditugu, denboraldia amaitzen ari delako, baino, horretan gain, badakizue, urte guztian zehar zainzuriak jateko aukera balduzuela. Eta nola? Kontserban. Eta badaude mito asko kontserbari buruz, gezur asko esaten direnak, eta guazen ikustea zeintzuk diren mito horiek eta guazen esatira zen den egia. Adibidez, entzun da dugu askotan, kontserbak ez direla produktu freskoa bezain osasuntsuak. Eta esaten du. Esaten da, entzuten da hortikan, eta hau esan beharra dago ez dela egia, ze azkenean zainzuriak jasotzen direnean, eta ontziratzen dira puntu egokienean daudenean, eta noski, osasuntsuak direla, freskoak bezalaxe, beraz. Ez pentsa ez direnik osasuntsuak. Beste gauza bat, beste mito bat, kontserbek kontserbagarri kaltegarriak dituztela. Normalen gatze izaten dute eta gauza gutxi gehiago, nik ez dut, hauek, baina zainzuriena bai dela konserba bat, ez dutela gehigarririk izaten. Kontserbatzen dira denbora luzez, batez ere, temperatura termikoa jasan dutelako. Ez kontserbagarriak dituztelako, baizik eta temperatura jasan dutelako, hau da, kasu batzuetan pasteurizatu egiten dira, eta horrek egiten du kontserba batek denbora luzez irautea, bale? Ez da kontserbagarri txarra dituztelako, ez da horregatik. Beraz, alde horretatik ere lasai egon. Beste mitoren bat, kontserbak ez direla jasangarriak, ontziaren gatik eta, bueno, egia esan, momentua jaten balen baditugu eta horrela, freskoa jaten balen baditugu, hobe, ez dugu ontzia erabiliko, baina kontserba batek ematen dizu aukera denbora luzez kontserbatzeko eta produktu hori zakarretara ez botatzeko, beraz, bere jasangarritasun hori badauka eta gainera ontzi horiek berziklatu egiten dira kasu askotan. Eta kristalesko potoa badira zenbatek ez ditugu erabiltzen, nik etxean egaluzea eta oine eitena egingo dut, eta nik askotan harinoko urteko potoak edo bai jartzen dira tapa berriak. Hori egia, tapa berri izatea, baina potoa nik berrerabilite ditut. Eta horrek zainzurienak bai luzen gadia, baina hor daukazu, ega luze poto luze bat bikaina doana. Hemen armiz gauzat, esan behar dizuet, hemen buruak ikusten duzu, bitu honi, kirtena geratu da hemen, gora begira, ez daude uretan, baina lurrunetan kozinatu egingo dira, ez duzetan barruraino egon behar, orduan. Tapa jarri eta esan dago, irakiten hasten denetik 12 minutu. Laranja zuko badaukat, 3 arrautza gorringo eta hemen ingo du holandar saltza bat. Hau da, gurina daukat hemen,
urtua, bakarrik da gurinaren koipea atala, gainera gero ulkindu pixkat zutan, olako ur kolore zoragarri hau izan arte, eta zaporea ere ontzen zaio, eta oin ingo dena holandar saltza bat. Maria bainua daukat hemen, ura ekutu gabe ontziarekin, gorringoa jarriko ditut, gatza, piper beltza, eta gero lahan jasukoa eta oliba botatzen joan naiz, nasi bitartean. Gurina eta oliba olioa izango du gure holandar saltza honek, biak. Ja, nahiko bitxia, holandesa bat egiten dugunean normalian, laranja zukua ez dugu erabiltzen, kasu honetan, limoizuko izaten da, erostina pixkat. Kasu honetan laranjarena egia da, zeintzuri hauen oinarria izango dela, saltsa hau freskotasuna emango dio, eta ikutu interesgarri bat emango dio. Eta esan bezala, kasu honetan erabiliko duguna da, gurin iragazi bat. Itzein dugu hemen txorienen desentetan, hau da, pixka bat, egin zaiona da, gurina daukan ur hori pixka bat kendu, orduan ia guztia koipea da, ke puntu altuagoa dauke, eta kozinatzeko eta horrela, askoze hobeto da. Orduan, ke puntu horrekin zesan nahi dut, guk olioa erabiltzen dugunean, guk frigitu dezakegu, 180 gradutan, eta ez da kea ateatzen, zergatik, ke puntu hori oso altua da. Gurinarekin gertatzen dana da, gurinak momentu batean ikuste balen badezue, zartagian jartzen balen badezue, segituan kristonkea ateratzen da. Orduan, hori da, egiten da, ze ke puntu hori da askoze baxugoa. Orduan, gurin iragazionekin lortzen duguna da, ke puntu hori altuago izatea eta temperatura altuagoan kozinatzea. Eta hori gozogintzan eta horrela asko erabiltzen dugu, ze ur kantitate gutxiago dauka, orduan, produktuek eta horrela denbora gehiago iraun dezakete. Ze ura balin badauka normalian iraute data hori txikiagoa izaten da. Orduan, gauza askotarako, Asturiaseko gozogintzan eta, Galizian ere asko erabiltzen den zerbait da, eta hemen txorienen desentetan erabilizan dugu. Nik gaina uste dut, Galiziko bizkotxo bat egin nuela, gurin iragazi honekin, eta, ben azkenean da, koipea da, hau dana koipea. Gure holandar saltza honek zer eramango du berezia? Erdia darama gurina, eta beste erdia oliba olioa, Ordan, gurina barrura eta oin oliba olioa. Hau da, azkenean maionesa epel bat, esan dezagun. Duela gutxi ikusi nuen bideo bat, Asturiasen egiten den karrera bat, Extreme Lagos izena duna, hor badago anekdota oso bitxi bat dana, garai horretan, 2011an esan duzu. Gaur egun ez da egiten. Gaur egun da, heltzen dana hor, lehengo igoera gogor bat dago, eta horra lehengo heltzen dana gazta bat ematen diote, eta dauka aukera hori gazta hartzeko eta helmugaraino eramateko. Baina, bako zertan hasi den jendea? Horra lehenengo doana, ez doa lasterkete irabaztera. Doa gaztaren bila. Bai? Gaztaren bila. Bai? Lehenengoa ere, nikontzatzen lehenengo amarrak edo pasako zila, baina ez duela hartuko. Lehenengo heltzen dana, berak nahi du gazta bakarrik. Bai, iristen da, egiten dute esprinaraino eta gero esaten du. Jazta, gazta badaukat, orain dauzkat, kilometro pila bat gazta honekin inber, ze 2 kilo ero ez da izan bizitzen ditu. Bai, ogeio. Eta horrekin inbar ditu, baina ja juten direnak lehenengo egiten dute esprina gazta eramateko. Ni atera naiz karrera batian, baina hau gaztarekin ez, baizik eta arrautzarekin. Eta ertzinean goraino igo behar, baizik eta atera behartzinean irteeratikan arrautza batekin. Dana, zuk zen eukan aukera, korrikalari guztiak, arrautza batekin ateratzeko. Baina arrautza nuen eskuan, eskuan, patrikan, nahi dezun tokian. Zuk eraman dezakezu, arrautza bat atera dezakezu horrekin. Zure aukeran dago, hartu edo ez, Eta iritsi behar dezu, Zaldibiko mendi puntaraino arrautzarekin. Arrautzarekin iristen balin bazera goraino, bertan uste balin badezu, eta beraiek ikusten dute, honek arrautza goraino igo du, sartzen zara zozketa batean, eta usten zala arrautzak urte guztirako. Bale. Eta hor, baina ez da arrautza normal, ez da ostrukarena, bat kilo terdi pisatzen duela. Baina, kriston zaila zan, ze gaina nahiko bustia zion lurra eta horrela, eta arbolan dartetik sartu behar gendun, eta benetan, oso zaila, ez dakit norbaitek lortuko zuen, seguraski baiet. Zaila da, zuko ikusi duzu eskoziarrak eroiten duten hori, gazta bat bota zelaian bera, eta jendean ipurdikoak eta kriston buruz bera, eta gazta batekatik. Bai, gazta daukate buruan daukate gazta. Hoxe, bai, eta gazta jondogo batzuk hartzen dituzte baita. Bai, nik ikusita, baina kristonak hartzen dira, eta lesio
handiak izaten dituzte, Ze botatzen dute kriston aldapan dagoen, hori aldapa batean, eta dena dijoazte korrika gaztaren atzetik, eta kristonak hartzen dituzte. Ai, ama, ze gauza. Bueno, egia da, lasterketa horretara juteko aukera badukazu, horka bogan adongakoa, oso polita, lasterketa oso polita, oso gogorra, Asturiasen, ez da, mendian dana da gora, ero bera, zeharka badaudean zelai batzuk, izen bat zeukaten oso polita, eta tarte hori, eta hor goatzen naiz, Franek irabazi zuen, Franek 3 aldiz irabazi du, gero Txuse Romon muskizekoan, laguna, 2. eta Iturrieta 3. Gure zainzuri 3 minutu falta zaie, holandar saltza egin da daukat, hau ez dut lodi egian, pixkat olio, pixka gehiago botako diot, eta esan dakoan, egin da duenean, ondo sukatuko diot, labeko erretilu bateratera, gure holandar saltzau, eta hau ere, labera 240 gradu, gainerretik, goitik ondo gainerre arte, eta ero dastatzera, zen daun kombinazio berezia. Hortxe, itxura, labetik anatera. Topean eukan labe, esan dakoa, egozita daude, hone behar dituena da, 4-5 minutu izan ditut, 240 gradutara, gainetik grilla jarrita, eta listo, gure zainzuriak laraina saltzarekin prest daude. Itxuran ja irabazita. Oain ja, zaporian egon behar du. Esaten dute hau atzekaldia dela honen, Armin, zujan hori, atzekaldia, hori omenta samurrena, eta... Ni beti esaten dezunan kontrako egiten dut. Ikasi zu, ja hori da, ja. Azkeneko programatan ja ikasi dut. Aztegun ikaste da, muturra esarretera. Bello, ez dio laraina zaporek egi hartzen, zainzuriak irazten du, lehundu iten du, Baina, zainzuri freskuak, momentuan egosita eta momentuan labean sartuta, netzako da, bakite kainean gaudela eta ez direla jandarre kainean, baina egin behar nituen txorienen, egin ditut. Aukera balin badago jateko, zergatik ez da? Eta bihar gogoratu denboraldiko azken saioa txorienen, ezin duzue utzik egin, etorri, mesedez, zerrazeta gaina pikaina da, karrio. Guk ere, ez dugu utxe egingo. Bihar hemen izango da. Bihar arte, agur!